Egunon, hemen Apollo Jax FL Studioko amabiko tutorial batean. Gaur, bosteko bederatzi bat egiten erakutsiko dizuegu. Azteko zer den jakin behar dugu, ezta? Horretarako, Broken Jax dago hemen azaltzeko. Kenxo lagunok, ni Broken Jax naiz eta bosteko bederatzia azalduko dizuet. Azteko, notalerro bat principal. Nota lerro principal bat eta nota lerro sekundario bat duen akorde eskala bat da. Lerro principala eta lerro sekundarioa zazpinotako espazio bat uzten dute eta lerro sekundarioa azpian dago. Hau ezin duzue astu. Eta gogoratu lerro sekundarioa bi nota eta gogoratu lerro sekundarioa bi nota ler eta gogoratu lerro sekundarioa bi nota lerro dauka eta B. Eta gogoratu lerro sekundarioa bi nota lerro daukala eta beren artean bost notako espazio bat dagoela. Hau da, bosteko bat eratzen. Hortuan, Martin Garrix erabiltzen duen eskala da, ez? Bai, ia, bere abesti guztietan erabiltzen du. Eta gu, eskala hau egiten, vale. Eta gu eskala hau egiten ikasi, eso es. Eta gu eskala hau egiten ikasiko dugu. Horretarako melodia bat egingo dut zuentzat. Vale. Orain, ja daukagu lerro principala. Hemendik aterako dugu lerro sekundarioa. Eta gogoratu, zazpi nota berago dagoela. Ez ahaztu konkordantzia konprobatzea eta lerro sekundaria bi nota lerro daukala. Bosteko bat eratzen. Mantxa hau lortzeko bikoiztu dut lerro sekundarioa eta itxatzi dut bost nota beherago. Horrela, bosteko bat eratzen da. Lerro principala eta lerro sekundarioaren erlazioa bosteko bederatzi bat da. Orain, ez geratzeko aspergarria bikoiztuko dugu melodia. Bikoiztuta dagoenez gero aldaketa batzuk egingo dugu. Hau da gure melodiako emaitza finala. Espero dugu zure gustokoa izatea eta animatzea musika hau egitea. 50 likes lortzen badugu egun batean bigarren partea egingo dugu. Hurrengo bideoan ikusten gara.